Uda honetan, berri ailegatu zitzaigun, ezta? Eta monjinak hemendik joango zirela, bizi izatera, Bilbon daukate beste ikastetxe batera. Orduan, handik ona pentsatu genuen, ezin daitezke joan hemendik, agur bat izan gabe. Orduan, horregatik aukeratu genuen San Vicente eguna, hori da gure eguna, eta horregatik prestatu dugu ekintza hau. Bai, agurtzeko gure karitateko alabak. Orain dela 3 urte ospatu genuen mende hurrena, bai? Eta urte guzti hauetan, zer egin dute karitateko alabek hemen Laudion? Pues nik uste oso garrantzitsuak izan direla, gehien bat gazteak ezten. Jakin bagenekien egin behar zela zerbait agurtzeko gure kalitateko alabak, ezta? Eta zabaldu genuen horregatik herrira omenaldi txiki bat. Esaten dugu txiki bat ez genekien, naiz eta herrira zabalik egon ez genekien zein nolako erantzuna izango genuen. Eta gaude guztiz hunkituta, pentsatzen genuen, baino askoz jende gehiago hurbildu da ona gurekin agurra ospatzeko. Orduan, hunkigarrianik esango nuke dela orain sentitzen dudan gauza bakarra.